Eguerdion guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Zarauzko udal gobernuak 2023 urtera bitarteko helburu estrategikoen eta ekintzaen plangintza prestatu duela 4 urte egin genuen bezalaxe, 3 ataletan banatuta. Herritarrak, lurraldea eta antolakuntza. Zarauzko udal gobernuaren bide horria eta lantresna garrantzitsua izango da 2019-2023 agintaldirako plana. Datozen urteetako erronkei erantzuteko prestatu dugu dokumentu hau, eta bertan jaso ditugu agintaldirako helburu estrategiko nagusiak lortzeko jarduera garrantzitsuenak. Udal langile eta teknikariekin elkarlanean egindako dokumentua da, eta agintaldi honetako ekintzak behar bezala planifikatu nahi izan dugu horren bidez. Plan honek antolaketa eta kudeaketa eraldatzen jarraitu nahi du. Zarauztarrei eskaintzen zaizkien zerbitzuen kalitatea etengabe hobetzea da helburua, proiektu zehatzei dagozkien ildo nagusiak zehaztuta. Hala, 3 arlo nagusitan banatu dugu 4 urteko gobernu ekintza, herritarrak, lurraldea eta antolakuntza. Herritarrak atalean, zarauztarren ongizatea bermatzeko jarraibideak zehaztu ditugu. Gobernuko ekintza guztiak herritarrei zuzenduta baitaude. Horrela izan behar du derrigorrez. Udal baten betebeharra herritarrei ahalik eta zerbitzurik onena eskaintzea izan behar baitula ziur sinisten degulako. Lurraldea atalari dagokionez, etxebizitza, kalitatezko enplegua, jarduera ekonomikoi bultzada eta naturguneen inguruko ekintzak jaso ditugu besteak beste. Eta antolakuntzan berriz, udal antolamenduaren eta arreta zerbitzu ingurukoak. Guztira, 16 helburu estrategiko eta 122 ekintza zehatz jaso ditugu 2019-2023 agintaldirako planean. 3 ildo nagusi horietan banatuta. 71 ekintza herritarrak atalean, 26 antolakuntzan eta 35 lurraldean. Batzuk martxan daude dagoeneko, beste hainbati berehala helduko diegu. Hain zuzen, dokumentuan zehar kronografia bat ere gehitu dugu, gutxi gora berako datak zehazteko. Garrantzia eman nahi bai diogu, aurrekontuei bai, baina baita ere egutegia eta epeak finkatzeari, lanerako tresna eraginkorra izan dadin. Ekintza horiek guztiak aurrera eramateko 30 milioi euro inguruko inbertsioa suposatuko duela aurre ikusten dugu. Plangintza oso ambiziosoa da beraz, prestatu duguna. Inbertsio horietako asko udalak beregan hartuko ditu, baina dagoeneko beste administrazioekin harremanetan jarri gera zenbait partida lotze aldera. Hala ere, agintaldiko planean jasotako ekintzak ez dira burutuko diren guztiak egunerokotasunean, askoz ere zerbitzu gehiago eskaintzen bai ditu udalak, baina ohikotasunetik ateratzen direnak nabarmendu nahi izan ditugu aurreko agintaldian egindako bide beretik. Zarauzko udala gobernatzeko 2 alderdien arteko akordioan, PSren ardura zuzenak, ingurumena, agenda 21, berdintasuna, garapeneroko lankidetza eta lorezaintza izango dira. Beti bezala, lan egingo dugu legealdi honetan, zarauztarrentzat, arduraz eta ilusioarekin. Gaur, aurkezten dugu legealdi plan honetan, ikus ditzakezue gobernuaren lan ildo nagusiak, alkateak orain aurkeztu dituenak, proiektu berriak ere sortuko ditugu, arboreto eta udal negutegia bezala, eta aurreko legealditik datozen beste batzuk ere garatuko ditugu, eraztun berde urdina, besteak beste. Horren barruan, hirita ezegunea berreskuratzeko lanak osatuko ditugu, udaletik, eta aurrengo proiektua tejeria altzadia berreskuratzea izango da. Honekin lotuta aldaketa klimatikoari aurre egitea, helburu importante bat izango da gobernu honentzat, hor daukagu urban klima proiektuaren garapena Europako laguntzarekin. Ildo beretik plastikoak eta hondakinak murrizteko jarraituko dugu, murrizteko kanpainarekin jarraituko dugu. Emakumetxea ere irekiko dugu, laizter, berdintasun politikei bultzada emateko Zarauzko emakume guztiekin.
emakumetxea espazio irekia, dinamikoa eta anitza sortu nahi dugu. Bukatzeko Zarauzko ONG-ekin elkarlanean jarraituko dugu. Zarautz herri solidarioa da eta udaletik bultzatu behar ditugu herritarrek martxan jartzen dituzten proiektuak.